Bai, Carlos, bai. Bai, patronatuak nola, antzerki patronatuak nola nahi dion Karusori omenaldia. Bai, hoxe. Aha. Beno, ba, Lutxo Dalaren poema zati bat. Bai, begira, bukaera irakurriko dizut, Berriz ikusi zituen Napoleseko Golgoko argitxo urrunak. Eta neskatoaren begien baitan galdurik, kantatzeari jarraitu zion. Eta atzetik Caruso kantua. Ta-ta-ta-ti-a-ta-ti. Bueno, gutxi gora bera horla, bai, bai. Diskoa badituzula? Ba, jetxilen bai lehen, grabatu egin behar dituguta. Tenorea baduzula? Fenomeno. Eta guapo, eta niz importa zait. Bueno, jetxin lehen baile, venga. Ai... Hau bai gizon azkarra, eh? Ez zue bezala. Zer? Zer. Zer ez. Gusto asko ingo nuke berrik eta berarekin. Hone bai, niu lertu. Azkenean, banuen zurekin berriketan egiteko gogoa. Ai! Zer da namodioa, eh? Atzo, zoriontxu sinala pentsatzen zendun, eta gaur zoriontxu bazara ez dakizu. Gaur, zoritzarreko zarala pentsatzen duzu, eta bihar izango zaran ez dakizu. Eh? Amodioa laguntxu, amodioa! Bai, ez da, nire atzo zinea innormal sartu nitzan eta... Zer pelikula ikusi zen joan ba? Working Girl. Zer politia, amodiozkoa, Ingrid Bergman eta Humphrey Bogart. Ez, Melanie Griffith eta Melanie Griffith. Banik, Ros Jantzi urdinare gaziku zinebanetik, ez dakit, ez dakit. Eta Melanie laneako daukan salero eta martxa horrek. Bai, Rosen igual iguala da. Zer izango a Rosen iguala, bai. Ez Roso beagoa da, bertakoa da eta. Bai, bai. Niri Rosegaz asko guztetan jaz berba itea. Baina zuk Melanigaz zeizkuntzatan ingo zen duke berba, eh? Ba, ez dakit, gaina ez genduke beharko. Begiek adiskide dena adierazten bai dute. Betorrekoak az, ala betarruko barik. Eh? Carlos! Carlos! Carlos, hombre! Ben altzera, zehazkar jetxizaren. Zer? Karusoren diskak darri. Bai, ai, fenomeno! Relikia bat dira, eh? Bai, entzun nengo ditugu, guazen. Ez, orain ez. Oso zerra daude eta hobe da grabatzea. Osan batzeko. Bale, orduan inari esango diot grabatzeko. Eta orduan diskak utziko ditugu esposiziorako. Oso ondo. Bale, inari esango diot. Kaixo, Carlos hemen aldao. Carlos! Ze, Carlos, ez... Aizu, baina horroz favorez hemen nauta, ah? Pasa, Jose. Oh, Carlos. Barkatu, eh? Kaixo. Ondo, baiz, moz. Bueno, behitu, Ros. Hau Josean begada, tenorea. Kaixo. Urte askota. Bueno, orain, abestia egingo dugu, eh? Bai. Abertze irutzen zaizun. Iruitu oso ondo. Ez ez baitu, hendik. Bai, frogat egingo dugu. Frogat, zertarako, eh? Bueno, favorez, etorri. Tatorri testua. A ver, espabilatu eta hasi, eh? Irakurtzen. Bai. Bere bizitzako azken gauean, gau sargoritsua, Karusok, beste behin berriro, maite zuenarentzat kantatu nahi izan zuen. Pianoa eraman erazi zuen Sorrentoko Portugaineko arkupera. Eta bere indar guziz, kantatu zuen. Azken aldiz agian, amodio aitorpen sutsu bat, bere kantu ikasle eta maitalearen aurrean. Maitasuna eta oinazea sarritan, elkarrekin doaz gizonen bihotzetan, eta bere kantuetan. Bere ahotsa portutik kanpo ere entzuntzen.
arrantzaleak itzuli eta balkoipean jarri ziren entzuteko. Txalupetako argitxoek hortzeko izarrak ziruditen. Behar bada, Karusori haiek ikustean New York burura etorri zitzaio, bere garaipen amerikarrak. Berriz ikusi zituen Napoleseko golkoko argitxo urrunak. Eta neskatoren begien baitan galdurik kantatzeari jarraitu zio. Gau hartan, Karusori ondo eza etorri zitzaion. Biarramunean, hil egin zen. Solmenan o fare e la bianca scia d'America. Senti il dolore della musica, si alzò del piano forte. Ma quando viene la noce della nuvola, dice proprio la sciambella morte. Te voglio bene. Zu, ba, behin agentzire etorri zen sorgin bat, eta ez dakiz esan zuen buduri buruz. Budu? Zer da hori ba? Budu, ba, budu. Nik ere entzuna bakarrik nuen, baina horren bidez zehozer gauza lortu mendaiteke. Bai? Eta norbait zuta zen amoratzea be bai? Bai, oin meko errexea omen da, baina horretarako gauza batzu behar ditugu. Shhh, guazen, guazen gora. Ina, ze gauza? Shhh, ikion gualaiz. Ontaz, inork ez du jagin behar ezartak, guazen. Bueno. Baina zer da bilik gizon hauek? Auskalo, nik ba espade, ez dut zer jakin nahi. Ba ni oso moskiatuten nago, eh? Zinazio marik kasuri pestozte itxe. Hora bestia, zu moskiatuta beti begoni. Kasuk gehiegi egiten baldi maizu jata zaplamuko erra. Eta espaldi maizu egiten ze, keskatuta... Bueno, begoni, gio eta tuntunago zaude. Bueno. Ez que sekreto larra injabin azkeneko bolada honetan. Bueno, ba neskasunta izango, eh? Eh? Utsitza zupakian, eta listo, beha jakin goue. Ba, ni hori bat petxate guztetan, eh? Bueno, Begoñi, nahikoa deu, eh? Ama, tangua... Ui, Begoñi, zer dezu? Ez. Ai, ama, honei ez dakazuik, ez, ama, izte minduta dagoela, mateuta. Oh, Begoñi, zu lasa. Ai, zenik ere ondasko ulertze zaitu. Bara, biztio. Bai, itxoin, aizu, barkatu, eman guatzen nidak ez zure numeroa favorez. Bai. Bost bat. Bost iru. Bost zazpi. Bai, bueno, parte ba. Ai, bueno, aio, eh? Hemen egongo nahi zure zai. Bueno, eh? Bueno, hemen dagoena da txoiak txorakei asko, eh? Iaiak gehiagi. Bueno, nazkata dena matia zu, eh? Segi hemen dilanea. Zera, nik ere zer egin abaitut eta, venga. Zer egin behar dezu ba, ama? Oiten esplikatu behar alda, eo. Hala, ospa, mendilanea. Jesus, ara! Ez da zorra ikusi nahi, eh? Oi, ama, ez zaitez horrela jarri. Begoñita, etorri nerekin, kontaidazu. Xeri hemen txeta, kontaidazu. Ba, zer egin, nazi humanik ez ustela kasurik egin. Asmatu alduzu zein den hiltzalea. Ba, uste dut harakina izango dela. Ha, ha, ha.
azkarragoa zinela pentsatzen nuen. Ah, decepzionatu nauzu. Bai, etxait txokatzen ze horbian dagoen fundamentuarekin? Bah, aitzekiek. Beno, bueno, tira, kontaiazu, norben. Ara, zuk esan zein den, eta nik Beizamako krimineko akua argituko izut. Ez. Zuk segirakurtzen eta azken horrira iritsi baino lehen, hiltzailean orden asmatzen duzun. Okei, Alfred Mai. Bai, seguru? Bai, ez ba. Oso ondo ulertu nula, zuk egin kaso nire, bira, zu behar dezuna da, bere jantziko oial pusketa bat, hilia eta bere argazki bat, horrekin dana konponduta. Eta zuk uste duzu hola nitaz maite menduko bala edo? Bai, ez ba, gizona, lasai horreti. Ba, ez da erreza, ze nundik atarako daz nik uleak eta oiala eta gauza horrek. Kejatu, hai? Asko zailagoa daukan nik? Ez ke nori ukurritzen jako melanik rifir eta maite mintzea aina. Ja, baina? Baina, lurrera bajatu mesedez, eh? Zelan enamoratu zeinke, inoiz, iepa be, egingo dutzu neska batetaz. Ah, iepa. Ai, iepa arroz. Zer egiten duzu, nire papera miatzen? Zer eginean, Melanie Griffithen argazki batzun bila. Melanie Griffith? Zertarako? Ba, eske, zein behar dugu, montaje bat, eh? Montaje bat, ustazu hau dena, ze gauza pilo bat egin behar ditugu. Ara, Carlosek ekarri ditu diskak eta grabatu egin behar dira. Eta lehenbailen gainera, ze berriro itzuli behar ditugu. Ai, ez da gize, Carlosek ze tenore guapoa lortu, ona lortu duen. Ai, eta zer, bai, estudioa. Estudioa girotu behar dugu. Bai, ze libertangokoak etorriko dira eta dena girotu behar da, tangoa dantza. Batxe, zer egiten duzu hor denbora guztian hilatzetik guraize batzukin? Nik ez ere, pueltaka.
Ai, ez dakit, ez dakit begoni. Zei bat ere gustatzen nola zabiltzaten, eh? Eta gure Rosa ditu gutxi jo. Zer bazagra? Ez dakit, pa. Zu nola ikustezu gure alaba hoi. Zei, Rosa ditu? Bai. Guapizima. Ez, re, begoni, bestela esateizut. Psikologikamente. Tenitzen diazu. Bai. Ez. Ikusten. Zer, despista duta zabiltzateta. Ai, ara, ara, ara. Ja, ez dakiz zer egin zuekin, eh? Beste horrek, tango, tango, taimengo, ta. Ai, ama. Zer alteratuta da biltzat. Ama, ama, tangoa dantzatzen erakutziko zen idala esan zen idan, eh? Ikusten, ta? Guantxe erakutsi beharko izut ez da. Ai, bai, ama, ama, txito, favorez. Ara, ze mutila etorriko da eta neskarik ez dago, eta neronek egin beharko dut. Ai, baina lasai hartu gauzak, eh? Beste las txoratu egingo nauzuta. Ai. Eta zuk esaldezu zer eginik, eo? Ai, ama, ustazu, favorez. Kaixo. Hombre, hemen atxeatekoak, zer moduz. Zuen zaigina noentxe bertan, eta oentxe komentatzen nahi nitzaion amari, ea tangoa gogorazten lagunduko tezidan, eo, ze, aspalditik ez dut praktikatuta ez dakit, ez dakit gogoratuko tena izan. Ba, ziur ondo ingozula. Bueno, segi, segi estudiora. Ai, begonita, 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 torri. Ara, zuaz estudiora. Nik ina bidaliko dut, eta latake! Ama, ama, nola zen oinarrizko pausua? Ama, favorez, nola zen? Bat bi iru, bat bi, ala, bat bi, bat bi iru. Ara, ena sumariatu, eh? Zean matematikak egiten aizela mateuta. Kepoko zuin. Ai, ama, erakutsi ezazu, favorez. Jole, erakutsi koizu dut histerika. Baina, oain izaldezu guztien beste gauza batekin nahi nahi zela. Eta zer egin behar duzu, ba? Ai, aizu, Rosa, etutzia zu arnaz hartzen bentzat, eh? Bale, bale, ama. Bale. Ai, Melanie. Ai, Ros. Ai, Melanie. Ai, Ros. Ai, Melanie. Ai, Ros. Ai, ina, aldi mendibila baina, ja. Su, tranquil, Ros, tranquil, eh? Ez dugu ezer egin, eh? Ros, bagoaz, tranquil, tranquil. Ai, favoriz, itzazu gehiagotan nire izena esan. Ez ez, Ros, ai, Ros izan. Ai. Ai, Josia. Thank you.
goak ebaki banizkion eria izango zen etzuen alde egingo. Kakatxu inazkarria! Aldin izan balusik era moztu, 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 mosadez. Ina, betu ba. Ina, betuteko ba. Zer? Zelan zer, ule bat. Ta? Ta, buru! Ta zu nolak ezo hilori rosena nelo ez, ta sagrarioaren abalin bada? Ez, ziur nago rosaritoren abala. Zuk uste duzu ule bat egaz nahikoa izango dela? Hile bat ez da nahikoa, eh? Amodioa sutsua izan dadin, hile mordo bat behar dezu. Zenbat eta gehiago hobe. Bai, gehiago. Eta zelan kenduko dutzat nik ule mordo bat. Ez upatxe, utzi jazu pakean. Ni nahiko lan baukatetan nire melan irekin. Ez dakit ez da nolasi. Ba, bi aldo txazu regalo bat. Ba, hain nik hori ere pentsatu ez, baina ze, eh? Ina! Orkidia arramu bat edo Idiazabalgo gazte edo zeiru itzen. Inazio Mari! Mesedez. Baina, bertoko intxaurrakaz ez, Kaliforniakoak ez dira honak. Arrazoia ezu, ezu, eta sagrariok egiten duen membrillo puxketa bat bialduko baginio. Inazio Mari, egire zukazu pizka bat, eh? Patxi, guazen estudiora zen nik hemen ezin de konzentratu. Ina! Ama, eta desente ondo egiten dudala iruditza izu. Bai, ez. Bai, ez dakit zergati duzun horren besteko presa, ama. Ez nuke gaizki dantzatu nahi, eh? Gaizki dantzatu behar badut, obe ez ez erreitea. Ai, zeberak ainondo kantatu du. Bea pai, baina zuk ondo dantzatzeko berriro jaio beharko zenuke. Jesus, ama. Suina barruan ekartzea, eta nien naiz Lurdezeko ama Virginia. Oseak, utzia zu gaina liburu hau irakurtzen. Jesus, liburu bateatik, ama. Oi, bale. Eta zu begira nola jarri izan ahots poli batengatik. Ai, bai. Segi zure kasa. Hor duzu, begonitare. Jesus, bale, ama, torri begonita, guazen dantzaitea, bale, ama, bale. Guazen laundu idazu, eta guazen zaiatzen. Ai, ai, sagra. Ez altzara azkar xamar bueltatu. Bueno, denak aidean bidalitut eta... Azkenean bakin orden itzalea, eh? Ai, nolakoa zean, eh? Ogit da hori imaginazioa. Zurea, sagra, ez da ba. Ni? Zeba? Ai, askilia. Nik hemen goitik dena ikusten dut. Dena. Ikusi? Eta ze ikusi ezu ba? Sagra. Badakit azkenen gorrira zuzenean joduzula. Ikusi dut. Ni! Sagra! Bueno, bale. Aizol, eta dendena ikuste aldezu. Haze txolua. Aizu, ba, jarria zu bestarik eta bat. Oain guan ez izu trampik egingo, eh? Ezin zaitut ulertu bihotz zoroa. Ezin zaitut ulertu hau dakakoa. Ezin dut esplikatu zelan maitatu aldozuz patxada osoa. Nik ezin dut ulertu zelan maitatu aldozuz andrabi bateratxu ta ez horatu. Azaldu bertoztazu ezin dodalako biakaz konpondu. Ona hemen azalpena ez da egia nazela bihotzoro bat. Bata da maitekutuna eguneroko laguna ama emaizte kutuna. Bestea da debekatua naiaren komplementua ukatu ezin dudana.
jakin dezazu, zelan maitatu alduzu, andrabi bateratxu. Ae zoratu, ae zoratu. Bilketilean, ina, zuatzara. Ez, ni hemen hau, beste muturrian. Carlos? Ez, ni partitura gondo jartzen nahi naiz. Begoñita, orduan... Nien, Patxi! Zer egiten duzu zukor nire atzean? Ez, nik ez dut ez erain, zer guru, zuk nahi zuna, nik ingot, maia mogitu edo, ai, begonita, karri... Begoñita, zer daukauk aur gizon honek? Nik ez dakit, inasi bari, raru hau badau. Gaur kasuri pestoztei. Eta beti da bilainko isu eta beste egunetan eta gaur ez ebez. Ba, zu kaso ondirik ere ez diozu egiten. Bueno, Ros, badakin niri gizonak gaizki tratatzea gustatzen zaizela. Begoñita, favore, ez? Bueno. Ina, Inasi Maria, diskoa grabatu aldituzu. Ni, zen? Grabatu? Diskoa? Ez? Baina, non daude Bakaruzoren diskoak? Diskoa baino, zen diskoa? Carlos, orduan zu jakingo duzu, non daude? Nik zuri eman dizkizut. Neri, etzen duten argia nahi eta itzaliko, ez da? Ez. Ara, apropos ez duzuela itzali? Ez, baina gure gau zuen txe batu ingo. Geldi hor txe bertan, eta jarri denak hemen txe. Ze kasua orain txe bertan argitu behar dugu. Jarri. Ba, ez dut ezer ulertzen. Rosaito, liburu bat erostean noa. Bai. Zerbait nahi aldezu aldi, baino lehen. Bai, ama, etorri favorez. Hala, galdetzea hati gertatu zait. Ama, ara, Caruzoren diska batzu desagertu dira. Ai. Eta oso balio handikoa dira. Ta, neiz esatea zoa. Ama, lagundu iezadazu, mesedez relikia batzuk dira. Eta hauek ergelduta daude. Ama, lagundu zezu zara beti dena bilatzen duzunata. Oide, nik inberko pa. Bai. Oi. Bueno, Rosaito, balazaiz, oire konponduko beteta. Bale. Alfred, nire Rosaito problema badauka. Lagundu beharko jazu ba. Nahi duzuna, Sagra. Zure esanetara beti. Hemen di dena ikusi duzuta, zein presio. Inak argia itzali du beste arrazoi bategatik. Ara, orbean gertatu dena, Poeren apurtutako gutunaren kasu iguala da. Pare-parean dago eta ez da inor konturatu. Pare-parean... Ah, mili esker, Alfred, gero arte. Aizu, lehen gogunian ez dakiz zure zein pelikula ikusi nuen, baina ez akordatuko, baina flojotxo, Denetik egiten da. Bestela, zertan ari zara zu oraintxe bertan, eh? Hala, erra botazien honek, Ama, zer da, ba? Itxun pixkaz, uste baino kasu errazago izango dago, eh? Bai? Ba. Non daude badiskak, ama? Bai, guztagun. A ber, jarri bakoitza, lehen zineten lekuan. Lehen. Ani hemen, bai. Nimen. Eta egin duzuen gauza bera egin, txikieto, Ja, Inasio Mari, itxalizazu bargila lehen egin dezun bezala. Ui, eta zu nola akizu hori? Aha, orduan zuk itzali duzu argia. Itzali! Bat, bi, eta iru. Oain piztu. Ba? Balda, lehen gertatu ezten zerbait. Bueno, ni partitura jasotzen nahi nintzen. Eta beste zerbait? Bueno, ni... Orduan zuk diskak hartu dituzu! Ez. Carlos, bota partiturak berriro lurrea, mesedez. Bueno. Ara? Hemen darea zeburua... Barkatu ez, Claro. Zera, Poeren lapurtutako gutunaren kaso igual dat. Baina, amazuk nola jakin duzu? Dena kontatu behar alda, jo. Gainera, joan barra dukat, oseak, barkaiko jazu. Ama, baina nora zaskeratu zaite, Ez, ezin dut. Beste enigma bat soluzionatu behar dut. Zuk? Bai, ni, zeba, ze ustezu? Zein txoakeiak haitzeko hemen gehatuko nahizela, bai, eona, hortan. Gainera, ara,
gaurian lepozurrera nio egin danago zuekin, eh? Osake, nesuen egin zazue, zehazkenean nesuen egin gozueta. Hala, haide! Haizue, eta ia espabilatzen zeaten, eh? Ze, ez zate kapazak ez da aurrean daukazuen ere ikusteko. Ai, inusente garbilak. Ze? Zu ez, Alfred, ai, amau, gurritu ere. Zer jabinau? Ara, epa! Epa, hi bertangokoa, kaixo, zer modu. Meno, zuen zai ginen, ointxe bertan aziko gara, zer ordu da? Zu nahi duzu. Ai, alde hortik, beno. Bau, Garbi da, kantaria. Garbi kantaria, urtaskotarako. Telmo dantzaria. Telmo dantzaria. Beno, amak erakutsi dit, baina ez dakit ez dugu denbora askorik izan, eta ez dakit nola egingo dut. Ina, ikusi ez hori? Bai, ikusi, eh? Zen ezka polita? Melani baino gehiago. Eta arroz baino. Baina lehenengo nik ikusi dut, eh? Baina ni behitu nau, budu. Hau edira hauek, eh? Acaricia mi ensueño, el suave susurro de tu suspiro. ¿Cómo ríe la vida si tus ojos negros me quieren mirar? Y si es mío el amparo de tu risa leve, que es como un cantor, ella quieta mi herida. Todo se olvida. El día que me quiera, la rosa que engalana se vestirá de fiesta con su mejor color. Al viento las campanas dirán que ya eres mío. Y loca las fontanas se contarán su amor. La noche que me quiera, desde el azul del cielo, las estrellas celosas nos mirarán pasar. Y un rayo misterioso hará nido en tu pelo. Tierna curiosa que verá que eres mi consuelo. El día que me quieras no habrá más que armonías. Será clara la aurora y alegre el manantial. Traerá quieta la brisa, rumor de melodías. Y nos darán las fuentes su manto de cristal. El día que me quieras, endulzarán sus alas el pájaro cantor. Florecerá la vida. No existirá el dolor. La noche que me quiera, desde el azul del cielo, las estrellas celosas nos mirarán pasar. Y un rayo misterioso hará nido en tu pelo, luciérnaga curiosa.